Aimarren egoera da, gu Gardean bizi garela, matrikula aldaketa eskatu dugula Latiorrora garraioa eskaintzen digulako, eta delegaritzatik ez digutela erantzunik ematen. Eta orduan, ez dakigu nora eraman behar dugun aurra ikasturtea hasten denean. Esaten digute 2 urteko gela ez dela derrigorrezkoa eta etxean izan dezakegula beste urte bat. Eta orduan, ez dela haien arazoa nik lana utzi behar izana umea ikastetxera eramateko bai. Gardeatik herriko enparantzara ditugu 2 kilometro pasata eta, claro, ikastetxera ditugu ia 3 kilometro, edo 3 kilometro eta gutxi. Eta Latiorrora ditugu 2 kilometro pasata, eta orduan niri suposatzen dit lana utzi behar dudala umea ikastetxera eramateko. Latiorro da ikastetxe publikoa eta herrian dauden ikastetxetik da garraio eskaintzen duen bakarra. Eta orduan duela urte pila borrokatu zuten gure gurasoek eta orain ez daukagu beste aukerarik garraio beharra izan da. Eta orduan iruditzen zaigu delegaritzatik zeozer egin behar dutela, bestela umeak gelditzen dira ikastetxera joan gabe.